Azpiegiturak digitalak izeneko laugarren eremua bost azpieremuetan dago banatuta. Lehen azpieremuak ikastetxeak kudeatzen laguntzeko azpiegiturak izena du. Ikastetxeko zerbitzu digitalak txukun ezarri eta eskaintzeko ezinbestekoa da azpiegitura digital sendo, fidagarri eta egokiak izatea. Horretarako, ikastetxeak zerbitzu eta azpiegitura digital hauen kudeaketa eta mantentzea burutzeko dokumentazioa eduki behar du. Besteak beste plan eragile bat. Ezinbestekoa da, erabiltzailearentzako zerbitzuak erdigunean jartzea ere. Laguntza teknikoa eskainiz eta inklusio digitala bermatuz. Bigarren azpieremuak erabiltzailearentzako zerbitzuak izena du. Erabiltzailearen esperientzia hobetzeko ezinbestekoa da ikastetxeak identifikatutako zerbitzu digital nagusientzat laguntza teknikoa eskaintzea erabiltzaileari. Modu horretan zerbitzu digitalak eraginkortasunez kudeatu ahal izateko. Horretarako, intzidentzien kudeaketa ere, modu antolatuan egiteko protokoloak zehaztu behar dira, eta laguntza teknikorako baliabideak, ikastaroak, laguntza materialak, FAQ, sortu behar dira jarraibideak definituz. Hirugarren eremuak ikaskuntzarako guneak izena du. Ikastetxeak ikaskuntzarako gune digitalizatuak eskaini behar ditu ikaskuntza hobetzeko. Besteak beste, murgiltze teknologiak dituztenak, multimedia baliabideak sortzekoak eta lankidetzarako, eta elkarrekintzarako guneak eskainiz eta bihot politika, norberak bere dispositiboa ikastetxera ekartzea sustatuz. Hori guztia, erabilgarritasuna, irisgarritasuna eta erabiltzailearen esperientzia optimizatuko dituzten teknologia eta baliabide digitalak erabiliz. Laugarren eremuak konektibitatea izena du. Nonahiko ikaskuntzaren aroan, ikastetxeko langile eta ikasleek baliabide digitalak edozein lekutatik, noiznahi eta edozein dispositibotatik eskuratzeko aukera izan behar dute. Horretarako, interneteko ahalmen altuko eta segurua den sarbidea eskaini behar da ikastetxe guztian. Eta bostgarren eta azken azpieremuak zerbitzu digital erresilienteak eta datu seguruak izena du. Ikastetxeak informazio teknologien sistemak babesteko neurriak hartu behar ditu. Besteak beste, segurtasun perimetrala eta baimenik gabeko sarrera saiakeren detekzio eta babesa. Aldi berean, datuen osotasuna eta zerbitzu digitalen erresilientzia bermatu behar da. Datuen segurtasun kopien, kontingentzia planen eta gauen simulazioen bidez. Beti ere, aipatutako babes eta neurri hauek ezartzeko beharrezkoak diren politikak definituz. Ahaztu gabe pertsonen prestakuntzak, langile, irakasle, ikasle, duen garrantzia gai hauen inguruan.